Listo. Bueno, gaurko lasterketako giroa ia esan paregabea zen, korrikaiteko, fresku, aizerik ez. Eta, niretzat garaipen hau oso importantea da, zen ere ama bertakoa da, familia aitona mona beti da nik hemen bizi izan dira. Eta, etzan helburua etzan marka bat, ikusi naiz de hasieratik karreran hasieran nola beste biru neskikin, eta orduan bertan gelditu naiz, gehiegi desgastatu gabe, eta gero ja bukaera arte, irabazi arte. Karreranetan ere ustez kontu handi auki behar da hasieran, ze baditu bere gora berak. Orduan, hasieran ja fuerte atera naiz, baina pixka bat ritmoa pixka bat mantentzen, indar gehiegi behintzat ez gastatzeko, zikero bukaera, Michelineko rekta hori kilometro batekoa da, eta niretzat oso gogorra egiten zait. Orduan hasieratik naiz, mantxo, indarrak ondo gordeaz, ikusita ere aurkariak nire inguruan dituna, erabaki dut askoz azkarregi ez joatea, eta hor nire ritmoa mantentzea. Karrerean zehar oso ondo sentitu naiz, indartxu, bukaera arte, eta bukaeran garaipena aukera ikusten.